Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Eta hemen gaude lehiatu zen, Oronoz Mugairen eta kasu honetan zaharrekin. Leno gazteekin egon gara, orain zaharrekin. Eta zer abilezia duten, zer buruak eta gero hankak ere erabili beharko dituzte. Eta ezagutuko ditugu gure bi taldeak, kasu honetan gure eskuinean Oronoztarrak, txalo bero bat hauek. Oronoz team, Oronoz. Eta Bastandar team, hemen Bastandarrak. Eta orain ezagutuko dugu talde bakoitzan ze partaide ditugun, hasiko gara Oronoztarrekin. Nor dugu hemendik, izena errango digute, adina eta zein den beren famoso favoritoa gustokoena. Baldin badute, bintzat. Ni unaz naiz, 12 urte ditut, eta ez daukat, ez da idola, ez da famoso gustokoena. Unaxek ez du inor, ez du famosoik ez da inor, bat ere, bere buruakin aski, nor gehiago hemendik? Ni naiz Magi, badut 14 urte eta nire famoso gustokoena da Aitana. Aitana, famosoa. Aitana, zertaz Aitana, Magi? Gustatzen zaitelako nola kantatzen duen. Eta nola kantatzen du, ongi? Bai. Bai? Bueno, gustos colores, ez den bezala. Nor gehiago? Ni olaia naiz, 13 urte ditut eta nire ez du famoso guztiokeni, baina ETS talde gustatzen zait. ETS taldea gustoko olaiak, gero kantatu barko duzu, Tokatuko zaizu, bai, el Sarmiento. Eta hemen, nor dugu, Saioa? Ni naiz Saioa, batut 13 urte eta gustatzen zait Ariana Grande. Ariana Grande, zertaz? Kantatzen delako ongi. Kantatu, favorez? Ez. Gero, tokatuko zaio, nor gehiago? Ni Aimar naiz, 12 urte badut eta nire idola Messi. Messi, zertaz? Ze bada ona. Cristiano Ronaldo ere, bai? Ja, baina Messi obia. Messi obia. Deklarazio polemikoak, eta nor gehiago? Ni Markel naiz, badut 14 urte eta Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, delako obia. Gorena. Messi edo Cristiano? Cristiano. Messi, negozio talde aldatu ere egiten alduzu, Ez? Ez. Mantenduko dira talde berdinean, beraz hor, Oronoztandarrak eta Bastandarrak, hasiko gara, galdera orokorrekin, eta kultura, hemengo Bastango kultura eta inguruko kulturak, Nafarrokoak, eta berzer moduzko jakintza duten, hasiko gara Bastandarrekin, Bastandar team, Aimar hemen bozera mailean, eta minuto bat asmatzeko, erantzun zuzena. Eta lehenbizko galdera da, Oronozen, badire bi esku pilotari ezagunak. Zein dire, bi izen horiek, minuto bat. Hola, leko, errexak, jak, patantear, terreno. Ota hortik, izenak? Iñaki Otxandorena eta Mikel Goñi. Mikel Goñi, no, ez dakit, Mikel Goñi nor da. Bai, erantzun zuzena, txalo bero bat hortik. Bueno, ongi, berotzen hasteko, segitzen dugu berotzen, kasu honetan Oronoztarrekin. Eta bai duzue ABC aukerak, bai? Eta galdera da, Martin Urrutia izan zen. A. San Martin eta Colegio del Carmenen sortzailea, izan zen bertsolari Oronoztarra, edo izan zen Oronozeko herriko dentista. Dentista, izan zen bertsolaria, edo San Martin eta Colegio del Carmenen sortzailea. A, B, edo C, zein da erantzun zuzena. 50 segundo, jakiteko. Nik erran barra dut ez nakiela nor zen Martin Urrutia delako hoi. Egun ere ikasten da zerbait programetan. Maili, badugu erantzuna? Lehenbizko. Eta lehenbizkoa zen? San Martin eta bertzatzen Carmenen sortzailea. Erantzun zuzena da, txalo bero bat hemendik ere bai. Eta, hurrengo alderan, Bastandarrek, arron kirolariak direnez, erran barko dute, Euskal Bortz kirolariren izenak. Euskal Bortz kirolariren izenak. Minuto da duzue. Euskal Bortz kirolari. Eta... Zoi jakingo zinuten arte? Minuto batean, ematen dugu. 60 segundo dire, minuto bat.
Baztanen erten dute minutu bat direla 80 segundo inguru, eta hortaz beti berandu tortzen garela tokietara. Aimar, baduz erantzunak, saioak. Bota! Mikel Oierzabal, Mikel Merino, Jon Pacheco, Jon Karrikaburu, eta Iñaki Perurena. Iñaki Perurena, bai, erantzun zuzenak dire. Txalo bero bat hemendik. Iñaki Perurena. Zer egiten zuen Iñaki Perurenak? Goratu Harriek. Goratu Harriek. Zertako goratzen zuen Harriek? Zer baiten dugu? Irabazten zuen sosa horrekin? Pues Iñaki Perurena, erantzun zuzena, eta hemen berriz ABC, eta kasu honetan galdera da. Nor zen Joseba Igarabide? A. Urritzateko azken biztanlea. B. Narbarteko herriko harri jasotzailea. Edo C. Xaloa telebistaren sortzailea. A, B, edo C. Erran dugu, urritzateko azken biztanlea. Hoi sortzailea. Joseba Igarabide. Urritzaten bizitzen biztanle zahar bat, ote da. Harri jasotzailea, gizon ahaltsua, indartsua, edo xaloa delako telebista horretako sortzailea. Norrote da, Joseba Igarabide. ABC, Maili, erantzuna da? Gure ustez da C. C da? Xaloako sortzaile. Erantzun zuzena da, txalo bero bat hemendik. Joseba Igarabide gure jefea da. Eta, tokatzen zaizu ez zuen galdera ere bai, A, B edo C. Eta galdera da, Jorge Oteiza. Zer da? Idazle Oronoztarra, Oronozeko arrantzale ospetsu bat, edo Oronozeko alkatea. Oronozeko alkatea. Alkatea erantzun erresa honetan, zuzena, zorionak. Arrantzalea ere bai eta idazlea ere bai, segurazki, Eta zuek arrasongi bazazten ez, gai pixkeza jau, Eta ere bai nor zen. Ea nor zen, kasu honetan, Ana Mari Marin. Eta Ana Mari Marin, izaten altzen, Oronozeko alkate hoia, duela urte batzuk. Izaten alden, lasterkari nafarra, esi lasterkan, ibiltzen zena. Edo margolari bat. A, B edo C. Oronozen egondako alkate zahar bat, hoia izan zen Ana Mari Marin, ezaguna. Edo ez, edo izan zen, esi lasterketan, hemen bastandar oso ezagun da. Edo margolaria. Zer izan zen? Ana Mari Marin. Ana Mari Marin zendutakoa. Zendutako pertsona, norrote da. Zuek badakizuen, nor zen, Ana Mari Marin? Bai. Baietz erraten dute hemendik. Erraten alduzu altuan? Ez, por si acaso, ez? Eta Mailik erantzuna du, hemen? C. Zer da? Margolari. Margolaria, bikaina, denak asmatzen dituzte hemen. Eta orain ere tokatuko zaizu erratera bos izen, eta kasu honetan, Nafarroako bost mendi. Tokatzen zaizu erratera. Nafarroako bost mendi. Nafarroako bost mendi. Tokatzen zaizu. Bost mendi, zein izango dire. Ja. Hor ditugu, Alkurruntz, Abartan, Legate, Saioa eta Auzo. Nafarrokoak ziren. Eta gero Nafarroan daude, beraz erantzun zuzena. Argi dago nongoak diren, bastandarrak. Nafarroako bertzen mendi bat bastango eztena, zautzen duzu, baten bat? Hurrengoan badakigu ze galdera patu, bastangoa ez den Nafar mendi bat, jakingo zuten erraten. Eta zuen kasuan, galdera ere interesgarria. Eta baduzue 10 metroko margena. Bastanen badago mendi bat altuena, dela Saioa. Eta Saioak zenbat metro. Zenbat metro ote ditu Saioa. 10 metroko margenarekin, altaxu zenbat metro ditu. Zer bakizue? Txugaiti behiti egontzate Saioan ez baitere? Bai. Zapoilite?
Kasu saioan galtzen da jende pile bat. Ez gan lanbroakin behin ere saioan. Ez gan lanuakin, zer? Galtzen zara. 30 segundo, zenbat metro ote ditu, orokorrean, ez urtaroaren arabera, beti neguan izaten ditu metro pare bat gehiago, elurraren gatik, baina normalki, elurrik gabe, zenbat metro ditu, bai? 813 metro. Zer errango zenuten zuek? Erantzun zuzena? 1300. 1300 zerbait. 1418 metro ditu. Kasu honetan, mek. Erantzun okerra. 1418 metro. 18, zagit, belarra altuarekin zerbait gehiago izango du. Baina normalki hortik hil. Eta zuenako galdera orain. Ez da errexagoa. Zein ez da Nafarroko herri bat? Ez da Zangotza, Kasera edo Asteasu. Zein ez da Nafarroako herri bat? Errexa, Kasera, Zangotza, Asteasu. Ni denetan ibili naiz. Denetan arras euskaldunek. Zegit bastan den, edo ez? Zer erantzungo dute hemendik? Eta erantzuna da, Imar? Hirugarrena zer zen? Asteasu. Asteasu. Erantzun zuzena! Bai jauna! Asteasu zen. Asteasu zen erantzun zuzena. Eta orai tokatzen zaizu ez zuei, erantzutea. Zein diren Baztango armarriaren, Baztango banderaren lau kolore. Baztango armarriak ez hori. Baztango banderak baditu lau kolore. Zein dira lau kolore? Baztango banderak lau. 4 colors. Eta, ekin barko dute zein. Zein ote da. Lau kolore horiek. Lau kolore ditu. Bastan ikusten da, Baztandarren biltzarran adibidez handik, bandera etik hau. Badakigu hemendik, zein diren kolore? Ez. Beltza, berdia, gorria eta horia. Erantzun okerra kasu honetan horia, berdea, xuria eta gorria dire koloreak. Edo horiek ikusi ditugunak behintzat Google Fotosen. Google Imagenesen agertzen ziren koloreak behintzat hori. Beltza, armarria bai, xuria eta beltza, baina kasu honetan koloreak. Bi galdera, tokatzen zaie orain Baztandarrei. Baztan hain ongi zautzen mozu ordein jakin duzu ez, zein erantzun zuzena. Zeren galdera da. Non dago Gorostapol? Ze herritan dago Gorostapol? Erratzun, erantzun zuzena. Maila handia, beraz. Azkena, mendik ere bai, bertza galdera bat. Non dago Izpegi? Izpegi non dago? Gauza hori, Izpegi izeneko toki bat. Erratzu. Erantzun zuzena ere bai. Bueno, pues lehendabiziko jokuen ondotik, Baztandarrek hobezatzen zuten bastan dirudien, ez? 30 punto lortu dituzte. Txalo bero bat. 13 points. 30 points. Eta hemen berriz, bi huts egon dira. Eta Oronoztarrek
20 punto, arrazongi dago. 20 punto. Bi galdera gotiago ziren. Orai baduzu erremontatzeko aukera, zen orain da hitz ezkutuaren jokoa. Saioa etorri honaz, favorez. Eta orainik pasatuko dizkiet, hitz sekretuak eman behar dute pista, baina horren gabe hitza zein den, asmatu behar dute bertzek, horretan Aimar eta Markelek, zein den hitz hori. Orduen, zuk botatzen duzu hitza, Aimarrek bota berea, tak, bai? Eta orden minuto terdi, gauzu, bai? Saioa, pres? Hau da, lehendabiziko hitza. Bai, haze. Erreka. Edan. Iturria. Beste saiakera bat gehiago. Bazkaltzeko. Botella. Botila erantzun zuzena, bikaina! Guau! Auspegien. Sugurra. Ilia. Txapu. Txapu! Erdola bi. Ez, bakarra hori da legia. Sugurrian. Sugurreko hilia. Sugurreko hilia. Zer da sugurreko hilia? Ez da sugurreko hilia. Azken saiakera, hitzunenako. Azken pista bat. Aguan. Aguan, hilia, zer entzun du hortik. Sugurre. Bota hitz bat. Burua. Burua. Ez da. Bigotea zen. Sua. Bomberoak. Sua, bomberoak, ongi botaia. Funeral. Funeral, sua, funeral. Aimar bota. R. R. Saiakera gehiago. Mimika. Mimika. Sutea. Sutea. Azken saiakera. Ongi saioa nik ulertu perfectamente. Nik badakit zer den. Azken saiakera. Ez bota hitz bat eta botatzea azkenekoa. Eta bukaera. Zaiak jarri ditugu. Kandela. Zen. Kandela. Ez nik asmatu segidua. Ikusi dut eran dut kandela. Arron ongi segi. Zerra duzu funeral. Porque funeraletan batzen dira. Funeraletan kandela egiten dire, saioak ongi errandu. Zerekin gatu. Funerala eta R errandu ze. Jo, zesadiko. Funerala eta R. Jo. Sugurre, agua, dago. Bueno, eta orain, hemen, Ordonostarrak, nor hasiko da? Bukatzen, Nash. Badakizu zein den prozedimentua. Zuk maili boteko zure mizko hitza, Olaia, zure bai? Eta egiten duzunean, bi ronda, ez bau asmatu aldatzen daitez. Bai? Nash. Minuto terdi, orduen, eta hasten zara, hitz honekin. Hitz honekin. Zuria, maili. Etxia. Arbola. Zuria, arbola. Botez bat, Olaia. Ez que ez da, parkia. Parkea, ez da? Marraztu. Marraztu. Zuria, arbola, marraztu. Zer izan daiteke, maili? Basoa. Basoa, ez da. Eta azken saiakera hitz horrekin. Bota una xerzen gauza, zer izan daiteke? Rektangulo. Zuria, zuaitza, marraztu, rektangulo, Laia. Zer izan daiteke gauza hori? Zeru, osa... Zerua, ez da zerua, papera, zen erantzun zuzena, papera. Hemen duzu. Horren gaitzarekin, segi hor. Abeslaria. Famosoa. Neska. Aitana. Aitana erantzun zuzena. Bikaina. Olaia, ongi Olaia. 5 segundo. Gorria. Korrikia. Sua. Txikia. Denbora. Ongi, Unax ongi gaten zen. Bat asmatu ze. Zer zen? Tomate txerri. Tomate txerri. Kurrin tomate ere erraten dute. Bietan. Eta orain Aimar.
Torriko zaigunet, Aimar abilezia handiko pertsona da. Eta orain emango dizkigu 2 minuto, kasu honetan. Aimarrek, errateko hitzak, preso de, Aimar, burua argi, duzu, bai, zuk ere bai. Pista bat, papa. Hau da lemizko hitza. Daria. Daria, pura. Sagardua. Ez da. Daria, sagarrezkoa, botile. Mosto erantzun zuzena, bikaina. Facebook. TikTok erantzun zuzena, bikaina. Aplicación. Instagram. Ongi, tokatu da, kasualidad. Novita. Doraemon. Doraemon erantzun zuzena. Enratxa. Ilia. Pestaña. Ilia. Bigotia. Bekaña. Ez da zuzena, hurrengo hitza. Animalia. Animalia lur. Animalia lur, zakurre. Azpien. Satorra. Entzun zuzena da. Elisa. Meza. Campana. Bana ez balio, hori sinonimoa da, ez zila zen. Bruan. Ilia. Olentzero. Boneta. Erantzun zuzena. Oria. Denbora. Bikaina, Aimar. Txalo bero bat, merezi du, txalo bero bat. 2 minuto ziren, 2 minuto. Zuek ere dauka aukera orain. Ikaragarrizkoa. Aimar, zugarrea. Zurenak, izan daten eta zuek ere bai. Txuri urdinak. Maieren txanda. 2 minuto maiik. Baina azkarra zara. Hamar bituzu pistak. Eta lehenik edo behin. Lehenengo pista. 2 minuto hauetan eta. Honako hau. Unaxekin hasiko da eta denbora. Denbora dugu. Animali. Txakurre. Berdia. Txakurre, berdia. Mariposa. Mariposa ez da. Pista bat. Txikia. Lagartija. Lagartija ez da. Azkeneko pista bat. Eta aldatzen dugu. Ez dakizu zer den? Bueno. Aldatzen dugu. Bai? Aldatzen dugu. Vale. Verdura. Verdura bat edo zein, unaix, bota edo zein. Alubia verde. Alubia verde. Ensalada. Edo zein. Bota olaia bat. Lechuga. Leitxua erantzun zuzena. Elisa. Eliza. Eliza da pista. Edo zein gauza bota unaix. Burutik pasatzen zaizun lehenengoa. Eliza. Eliza. Funerala. Funerala. Eman. Hostia. Hostia. Persona. Persona. El papa. El papa. Leitu. Leitu. Biblia. Biblia ez da zuzena, apeza zen. Animalia. Txakurre. Txakurre. Saltamontes. Saltamontes. Arrastaka. Arrastaka. Sugea. Sugea ez. Etxia. Etxia. Animalia arrastaka. Etxia. Zizaria. Zizarea ez da zuzena.
Nola? Erratzu. Zaki zer den hori. 2 minuto pasa dira. Boa, imuna. Erratzu, zein dimunio da hori. Bale, normatu duzu, erratzu. Izpegi zen, kasu honetan. Erantzun zaiak batu ditugu. Eta eginen dugu, azken sageraiak, eta orai, 30 segundo. 30 segundo, besterik ez. Eta Markel dugu, zudean. 30 segundo, Markel? Ditau. Bastandarrak. Eta 30 segundo dituzte, hasi hitz honekin. Markel. Pista, saioarekin ezten gara. Iruña. Tudela. Erantzun zuzena. Futbola. Kasualitatea. Sopa. Txistorra. Txistorra. Sopa, txistorra. Bota, bi segundo. Denbora. Ja? Gozea zen ongi eman dugu izta, Markel. Eta Olaiak, azken 30 segunduak. Olaiak, azken 30 segunduak. Tres Olaia, bai ez? Olaia pertsona imintsua da azkarra buruz. Ea, unaxekin hasiko gara. Hau izen dugu. Bota. Mendia. Mendi bat, bota edo zein. Maiako 3 erregeak. 3 errege maia. Bastan. Saioa ez da. Pista bat. Ez da egona. Bastan, mendi bat. Jode ez da. 10 segundo. No se me ocurre nada. Urrengoa, azken pista, bota, Olaia. Denbora, hor utziko dugu, hauza zen. Horteko eten saioa, hauza zen. Ongi saiakera. Bastan, mendia. Etxar egon, Olaia, hauzan. Hauza, mendie, dega. Erratzun dagoena. Inarbegitik goratzen aldeen mendia. Eta, bueno, hemen aldea ikaragarria. Atera da. Bastandarrak fin ibilizaten, Ontate praktikatzen etxen, edo? Bai? Ez? Zate egon kurtzen saioan, txaloan saioak eta etxean bat abertzea, ez? Seguro? Vale. Bueno, arrazon egina. Eta ikusiko dugu zein dien emaitza. Eta, bueno, joko horretan egiarran hitz ezkutuan alde ikaragarrike atera dute bastandarrek. 30 punto dituzte Oronostarrek eta bastandarrek berriz. 60 punto. Txalo bero bat bastandarrei. Bada, remontatzeko hastia. Eta orain mimika tokatzen da. Saioa aurrera. Minuto bat. Gorputzen mugitzeko. Hemen jarrezko saioa. Zartu gaimar Markel botetak, zuenak, bai. Eta minuto batean, beraz, saioa antzerkia gustoko, bai.
Ez? Egin bat duzu, bai edo bai, ez hau bertzerren mediorik irabazteko. Minuto bat. Hau, egiteko. Eta, aurrera denbora. Zer da hori? Sopa. Pistina. Sopa, pistina. Pistina bat, sopa zuetea. Isau, jaten den. Pistina bat, ez. Zer da hori? Paella. Paella, handi bat. Kaldo. Etxea. Etxea. Etxeko piztina. Etxeko piscina, sopa. Etxeko piscina, sopa jaten dena. Ni lortzen dituz ideia. Txera. Zer da hau? Lechuga. Ia, gixertan. Lechuga. Baratzea. Baratzea erantzun zuzena! Baratzea erantzun zuzena, izan da. Eta, orain, hemen tokatzen da, Nash hasiko da. Kasu honetan, ea nola egiten duen, izau. Maili, zaulaia, bota burutik pasen zaizuen lehen da biziko gauza. Nash, dena mamarduzu kasu honetan, Den. Garben zin el pino. Minuto bat, bera. Hau egitek. Bakizu zer den. Emaio. Gigantea. Gigante. Ibili. Gigante bat dantzan eta ibiltzen ez. Zertan ari ote da. Mugitzen altzara gehiago, Nash, izuna. Ibili patinetan. Ez da ibili patinetan. Zaila ibili neduzun tokitik, Nash mugitzen altzara, nahi baduzu arraio zera joaten altzara ere bai. Ibili mendia. Ez da ibili mendian. Ze otea hori, Nash. Zer jatzen du zaitzetzen. Zertan ari da. Bota ideia gehiago. Ongi eizineten, mendia. Hau, segundo. Zerbait egiten du horrekin. Zertan ari dute da, mailik harridura aurpegi hartzen du. Segundo. Zertan ari da, dantzan giganteekin. Eta denbora, kasu honetan. Astronautie. Joder. Astronauta baten, edo, ilargian dantzen zebilen norbait. Nola ze? Ilargian dantzan eta, pentsatze dut hor, estatu batuetako, edo, bazango bat, bandera jartzen hor, ilargian. Ez dute asmatu, eta orai Aimarren txanda. Aimar gogotsu gainera, hemen zuerkin dantzatzeko. Zuerkina tokatuko ote zaio. Eta zeiz jarriko diogu. Izau jarriko diogu. Zetorrena. Minuto bat Aimar. Bai. Aurrera denbora. Aizkora. Ezin da soinurik egin. Esbrozadorarekin zerekin ari da, hor. Aimar zertan ari dute da. Bota ideiak. Zertan ari zara, Aimar. Zertan. Zein. Zer guri da hori. Harry Potterreko zubearen kontra borrokan. Star Warsen batalla bat. Zuen demonio egiten du. Aimarren buruan bakarrik dago. Superman ote da. Superman denbora. Zertan ari ziren, Aimar, zertan ari ziren. Suintzailea. Zaten altzen roki zarra, zaten altzen piton batekin borrokan. Baina kasunten zentzuak itzalten mangerarekin. Aimar, ez dakit bombero baterako den. Teknika hobetu beharko du. Eta orain dugu, Maili hemen. Maili antzesle bikaina. Jarriko diogu ridikuloarena egiten.
A ber, nahiek zer egiten den kasu honetan. Nahiek ridikulo egiteko prez. Ez dago prez. A ber, nola egiten den orduan. Honako hitza. Zuek bota burutik pasten zaizuen lehenbiziko gauza, bai? Denbora, minuto bat hori egiteko. Dantzatu, euskal dantza. Euskal dantza ez da. Zortziko, Zortziko, erantzun zuzena. Erantzun zuzena. Informazio bikaina mailik. Eta, kasu honetan, marken dugu. Entzun dugu Oronostiko. Antzezu aurregen dela bera. Oskar saria irabaziko aldu gauzkoan. Bueno, tokatzen zaizuna, hausen da. Bai? Ezin da soinurik egin, ikusiko dugu, zer egiten duen. Sugarren aurka, horrezen da, minuto bat. Bakilla. Bakilla bat. Bakilla Beia. da. Beia. Ardie. No da Beia. Arratzia. Erantzun zuzena da, aratxeaz, Elikaragarria. Oso simbolikoa. Zezena, txikia. Zezen txikia, beraz, aretxea. Gaina, Markel, zorionak. Eta, zuri tokatuko zaizuna, olaia. Zer demonio, ote da. Ongi azten da, motibatua olaia. Irabazeko perspektibarekin. Minuto bat, olaia, aztaite, egiten. Jo trompeta. Gaita. Flauta. Txistua. Ongi zabiltza. Ongi zabiltza. Saxofoia. Saxofoia erantzun zuzena da. Saxofoia zen. Ez da sexofoia, saxofoia. Eta goitugu bi gehiago. Saioa berri dut, Buah. Tokatzen zaizu. Eta kasu honetan saioa hau da egin. Bai? Buah. Narra, zentu, Minuto bat egiteko. Paratzea. Etxea. Piso. Camping. Pisoa. Camping, Mansión. Piso bat, mansión. Zer izaten alda. Tumba. Aquapar. Ote da. Zer ote da. Zenbat segundo ditzen dira, 30 segundo. Saioa bikaina dira. Piramida erantzun zuzena da, Markel. Bikaina, txalo bero bat, txalo bero bat. Eta, jarriko dugun hitza, geratzen zaigun azkenekoa, non dugu. Mentxen. Eta, minuto bat egiteko soinurik ezin da egin. Eta, hausen da. Denbora. Minuto bat. Kotxia. Bozina. Bozina erantzun zuzena da, geratzen zen azkenekoa. Zaragarria. Bertze aukera desbrozador. Maiz, ez duzu desbrozadorarik irabiltzuk. Zer uste duzu dela desbrozadora? Konta iguzu. Zer izaten alda, desbrozadora? Burua mozteko zerbait? Baito. Izozkiak egiteko katxarroa da. Desbrozadora. Bai? Hau da desbrozadora, erabili desbrozadorak etxean izozkiak egiteko. Eta beraz, bukaerako puntuazioa, honako. Puntuazioa beraz, 45 puntu Ordonozdarrek. Vamos! Hortu bat dira, Zire egunero lortzen 45 puntu. Egunero bai ez direla lortzen, 75 puntu. 75 Dirua bali. Eta orain, zapiaren joko. Bonetaren jokoa orain, joko originala, xaloak asmatu duena. Eta hemen erdian jarriko dugu boneta bat,
eta haiek hartu beharko dute erraterakoan zenbakia, errateran du zenbaki bat, 2 edo 3. Eta orduan, emarko ditut gauza diferenteak hartzeko. Bortz punto hartzen duten bakoitzean erremontadarako aukera dute Oronostarrek. 2! Ikaragarria. Aimar, pixa egin dio Olaiak aurpegira. Aimarri. Aimar, pixa egin dizu, erbitu pixketola. Pixa aurpegira eta paperik gabe aurkitu dio. Eta orain... Bat iru! Ikaragarria, unaxen velozidadea. Korre! Izugarria, txuri urdinen koordinazioa. Zorionak saioa, ongi saiatoa, Maili. Korre, erraten zion, Maili. Karo, bera etxagon azpian, da orden. Korre, aixe erraten da. Zaldi bati bezala unax. Korre. Eta orain, bat bi hiru. Pasatu da, Aimarri, zanka joan zaio. Hainbertze velozidade hartu eta ezin izan da geratu. Bertze puntu bat, beraz, hemen, 5 punto gehiago. Eta orain mugimenduan ibiliko naiz. Eta, erraten alduta adibidez, 3 zenbakia. Ikaragarria, Mailiren abilezia. Ambulantzia, favorez, ambulantzia. Etxera joan beharra da. Saioa. Mahatxak biltzera joan da, saioa edo ontxoak biltzera, ez dakigu. Nora joan den. Eta orain, erran dezaket adibidez, bat bi! Eta ni hemen paseoan, ibiliko nahi. Eta ber zer egiten duten. Ikaragarria. Unax dena eman behar da, hemen. Lurra jan behar baldin bada, lurra jaten da. Zaiak ona. Eta orai tokatuko zaio. Bi! Ez dakigu, pasatu den, ez da pasatu Aimar. Barra. Hartuko dugu. Ez da pasatu. Eta orain, nibiliko naiz lasterka eta bat bi hiru. Errango dut, bat bi hiru. Kasu honetan, ibiliko naiz. Eta eman dio. Izugarria. Bastan darren koordinazioa. Hemen Unax dut zapatilla azpian. Unax, nire zapatilla azpian geratu zara. Azkeneko saiakera. Eta kasu honetan, hemen atzean jarriko dugu. Eta... Bi hiru! Bi hiru zenbakia. Ez ukitu nire epurdia, favorez. Hori ilegala da. Bakarri bai da bai. Zertan ari zarete horratzealde horretan. Zertan ari zarete. Ez da inor animatzen hartzera. Mugimenduan hasiko naiz, hemendik. Eta emana! Azken momentuan, eman dio, Mailiren lasterkaldia. Eta honekin, akituta, zapiaren jokoa. Hemen ditugu txapeldunak, beraz, badakigu beti garrantzitsuena parte hartzea dela, ez lehiatzea. Kenduz, hemen ditugu txapeldunak, beraz, lehiatu beti hemen irabaztea da, garrantzitsuena. Eta kasu honetan, Oronostarrek zapiaren jokoa irabazi dute, eta margenarekin gainera, eta horrekin 65 punto lortu dituzte, zorionak, Oronostarrak.
eta margen ere. Eta baztandarrak berriz, 4:35 dute, puntorekin, margen ere. Irabazleak, txapeldunak, eta saioari, jarriko dugu, txapeldunaren zapela. Aimar, hau izan da dena gaurkoz orono zen.